Aikamutil jekiadi, izan jatorra, solidario eskuzabal eta emankorra, ez aiz munduko zilborra, landu elkartasunaren alorra. Enaiz laboa, enaiz poeta, ez naiz hegazti harraria. Izutzen nau negu hurbilak, udazkeneko beroan, ez dakidalako zenbat indar izango dudan orduan. Oh, pello, pello. Irunezak eta gero, irunezak eta gero, Hauts beretik sortua gara denok, baina egon nahi, ez gara denok anai, ez zaigun jaiotzez izarren hauts kopuru berbera tokatzen denai. Laboaren kantak kantatuko ditut, esango ditut, orain ulertzen ditudan moduan. Barka nazatela hil zirenek, gaztiga nazatela bizirik daudenek.